Minutu gutxi falta dira, denbora gutxi, Bilboko aste nagusia hasteko eta gurekin daukagu Itziar Urtasun, udaletxeko jaietako zinegotzia. Arratsaldeon Itziar. Arratsaldeon. Dudabarik urte osoko lana izaten da aste nagusiaren prestaketa, baina azkenengo debekuak direla eta azkeneko eguneko lana gogorra, baino gogorragoa, ez? Bai, oso gogorrak izan dira, baina nik eskertu nahi dut, edo eskertu nahi diot Bilboko konpartzei, edo federazioari, bai, hori, hainbeste lan egin dutela gaur aste nagusiko hasiera ona eta ilusioaz egiteko. Eta nik hori azpimarratu nahi dut, gu be lan egin dugu, baina bueno, gurea hori da, bai, haien txabe, bai, da, osea, haiek egin behar dute hori be, bai, ezta? Baina, bueno, tokatu jaku egoera hau oso larria eta nire ustez, bueno, pues, komplikatua edo ez, normala ez, behintzat, eta guk ez dugu eskatu, haiek bez, eta, bueno, baina egin dugu lan bat elkarrekin, eta azkenean edukiko dugu aste nagusiko hasiera, behintzat, normalizatuta igualez, baina behintzat ilusiogaz, eta iaia normala, esateko, bai. 35 urte betetzen ditu aste nagusia, eta beti beste urte betez eredu izan nahi du, ez, aste nagusia hau. Bai, guk nahi dugu gure aste nagusia eredua izan, bai, eta horrezagatik lan egiten dugu. Ez bakarrik Bilboko konpartzak, baizik eta guk be, urtean zehar lan egiten dugu, aste nagusia eredu bat izatea, popularra, parte hartzailea, eta doakatasuna aukitzea. Eta horregaz egon gara lan egiten, eta nik uste du jarraituko dugula bide horretan. Hala ere, gertatukoaren ostean, asko hitz egin da ereduaz, suposatzen dut ere, orain igual ez da momentua, baina aurrerantzean hausnarketa egiteko eta lanean jarraitzeko, ez? Ereduaz lanean jarraitzeko. Bai, nik uste dut kanpoko, ez dakit jendeak edo nork, bai nahi duela horretaz hitz egin, aldatu eredua, bai, baina, bueno, guk gure ideiak argi dekoguz eta jarraituko dugu eredu honegaz, arrakasta handia daukalako eta eduki duelako. Hasteko dago aste nagusia, nola biziko duzu? Aldez aurretik badakit urduri eta lan asko eginaz, eta bilera asko eta elkarlan hori mantentzeko, baina gaurtik aurrera nola biziko du Itziarrek aste nagusia? Bueno, gaur urduri, baina iaz be, eta lehenengo urtean zinegotzia izenean, bai, oso urduri, emozionatuta, oza, niretzat da ilusio, bueno, ez dakit, niretzat da, bueno, oberena, ez dakit nola esan, nik konpartzen anaz, eta beti esan dut, eta niretzat balkoian egoteko bakarrik ja zinegotzia izateagatik, bueno, pues, me parece Ikaragarria, oso pozik nago, urduri be, nik nahi dut dena ondo ateratzea, eta bueno, gaur egiten dugu hasiera eta gero, bueno, pues parrandan lan egin be, baina parranda bai eta disfrutatu behar dugu, osea, denetari, udaletxean parkatu Bilbon, hirian egongo delako edo. Egongo direlako milaka ekitaldi eta horregaitik egin duzu urte osoan lan. Nola laburbildu alda? Areatza daukagu, baina beste gune batzuk ere daude. Zenbat gauza dago, danentzako dago zerbait? Homen, nik uste du, bai, guk saiatzen gara programazioen aldetik egiteko hori pertsona guztientzat eta gustu guztientzat. Zaila da, gainera gero eta arazo gehiago dekoguz, baina nik uste duk egunean zehar programazioan agertzen dena, norbait zeo zer daukala hori, disfrutatzeko. Gainera gure jaia dire kalean egoteko, eta kalean ikusten duzu hainbeste gauza, eta sartzen zara ja jaietan, osea, zuzenean. Ni badakit zuri gastronomikoa ez aterako asko gustatzen zaizula. Bai, asko, betidanik, betidanik. Arrakasta handia du Bilboko jaietan gastronomikoak, denetariko platerrak egin daitezkelako. Ba, eta gainera nik uste dut referente badela,
Bilboko konpartzek egiten dute deialdi hori eta atolatzen dute dena, eta baina nik uste dut programazioen barruan hori dela arrakasta handiena daukala, eta ez bakarrik hori, jendea ekartzeko, nik uste dut dela, bueno, ez dakit, ekitaldi onena, edo ez dakit nola esan, gure kultura eta gure izaera. Gure izaera islatzen du hor, ez? Hor islatzen dugu plater artean eta sukaldatzen. Eta ikusteko kalean hori, nola jendeak egiten duen plater hori, plater tipikoak, bai, gure kalao alpilpil, marmitako. Euskal Herriko txapelketa izaten dela. Bai, hori da, nire ustez hori da ekitaldi, bueno, ez duzula galdu behar. Baina ez da ahaztu behar ere, ez bakarrik gastronomikoa, ez aterako txikitxoentzako ere, 11 ekitaldi daude, ez? Txikigunetik hasi, Gaz plazan ere antzerki arratzaldero, bueno, badirela eskaintza, badagoela eskaintza. Bai, txikigune orain bakizu Anselmo Klabe kalean dagoela ipinita. Doña Kasilda parkeko goiko partean inork ez badaki edo, ez? Kokatzeko. Bai. Hombre, nik badakit batzuek esaten dutela urrun dagoela, baina tren txutxu bat ipini dugu elkartzeko alde zarrarekin, eta gainera hori, gero Gaz plazean dekogula antzerkia. Arratzalde guztietan. Arratzaldeko guztietan, umeentzako, gero Arregan plazan dekogu ja helduentzako beste kaleko antzerkia, baina, bueno, txikigunen ikustu dute arrakasta handia okidulea, eta jarraitu behar dugu horregaz. Eta, musikari dagokienez, holtza pilua dagoe, Europa parkean, bueno, polemikaz betetakoa, baina, bueno, ikusi behar nola doan, ez? Oraindik ere ikusi behar, ez? Bai, gura apuesta izan da, badakite, bueno, izken bila handia egon dela, baina, bueno, ikusiko dugu abertzelan joango den, bakarrik 4 kontzertu dekoguz aurten, eta, bueno, gero balorazio bat egingo dugu abertzelan joan den espazio hori, gune hori, eta, bueno, nik uste dut esan behar dugula herritarrei edo auzokoei, Txurdinagoko auzokoei, gero parkea egongo dela pres, haiek disfrutatzeko iraian. Iraian, lehen zegoen bezala, baina ez da leku bakarra, badago Abando Ibarra, Plaza Berria, Areatza, Pergolan Bilbainak, Enkarnazio edo Gizakunde Elizan musika klasikoa. Bai, eta pop rock. Egia da. Bueno, dena buruz ezin dugu ikasi. Ez, baina nik horri buruz, gai horretan azpimarratu da nahi dut gai hori, bai? Pop rock lokal, Bilboko taldeak joaten dira, eta hor egingo dituzte bere kontzertuak, eta nik uste dut gure taldeentzat aukera badela aurkezteko bere musika, eta, bueno, hasteko hartzen duten igogailua eta gorantza. Eta gero beste holtza handi batean ikusten ditugun, ez? Hori Bilborrok aretoan izaten dira, arratzaldez. Hori da, arratzaldez, edeko guz, ez dakiz ordutan hasten den, baina bi talde egongo dira gauero. Bestetik ere udaletzetik, azpimarratu egiten dela, beste kontu batzuk, programazioaz gain, esaterako kanpaina eginda, beste urtebetez, ezetz bada, ezetz eta konportamentu onak eukitzeko, ez? Jaigiroan eta dena errespetatzeko, ez? Bai, espero dut hori kontutan hartu. Guk beti egin dugu kanpaina hori, merkataritza elkarteekin, aurten Txurdinaga eta, bueno, Alde Zaharra beti egon da hor, baina Txurdinaga eta Bilbao historiko bai, egon dira gu gazan egiten horgaz, eta Bilboko konpatza bai, haie daukate txosna guztietan protokolo bat, eta espero dugu aurten 0 markadorea eta amaitu 0. Hori da, eta honen inguruan hitz egin beharrez izana, ez? Hori da, gainera gu desberdinak gara, Desberdinak gara eta horretan desberdinak izango gara.
Alandabe, lehenengo egunean gaude, izango dugu astean zehar aukera zurekin hitz egiteko berriro, ikusiko dugu elkar ekitaldiren batean. Lehenengo egun honetan ere, ohikoa da ohorezko bilbotarra izendatzea, eta gaurkoan pregoilaria izandako bati emango diozue, Maribi Bilbao, aurten Joan Jakula, eta bueno, oso maitatua izan dela bilbotarren gaitik, ez? Bai, gainera artista oso ona izan da, errekonozituta da zegoen edo, eta, bueno, pues azkenean erabaki dugu berari emoteko hori ohorezko sari hau edo, eta nik uste dut guztiok alde egongo direla, eta, bueno, pues aurten ben emakumeok izango gara protagonistak edo. Bai, emakume asko beste behin, ez? Bai, pues hori Maribi Bilbao, pregolaria, txupinera naiz eta ez izan, baina ez guk ez dugulako nahi. Baina, bueno, txupinera be emakumea, pregolaria be, eta, bueno, sentitzen dut baina ni be. Bai. Bueno, eta galdetu behar ere, ez? Azkenengo egunetan, alkatearen inguruko albiste, bueno, edo sare sozialetan zabaldu dira albiste ez hain posgarriak edo, eta galdetu behar, nola dagoen, badakigu gaurkoan ez dugula hemen eukiko, baina nola dagoen? Bueno, pues, dago horre bizirik, ez, baina, bueno, pues, berauki ditu arazo batzuk eta ezagunak dire, eta, klaro, hartu behar ditu indarrak edo, claro, negua izango da gogorra, eta nik espero dut gugaz egoteko laster. Bueno, ze desio daukazu aste honetarako Itziar? Oso zaila da, baina jendea pozik egoteko, etxean utzi arazoak, handiak eta larriak direla, gaur egun, bai. Eta, bueno, pues, eukitzeko denbora altxirritxo bat naiz eta txikia izan, hori disfrutatzeko jaiekin. Eta dantzaldia egiteko esaterako Mari Jaiarekin, ez? Bai, eta gogoratuko dizut, martitzenean, deialdi bat egingo diogu jendeari, euskal jantziarekin egoteko plaza berrian, eta horrek hartuko gara 8:00 eta dantza egingo dugu. Hemendik gonbitea luzatzen dugu, hor dago beste zita bat, plaza berrian euskal dantzak izaten dira, baina asteartean denak zita. Hori da, jantzita eta anima zaitizte. Ba, Itziar, eskerrik asko, eta ondo atera da dira dena, osatu dezazula zu ere, alduzun enean, lanean bada ere. Tranquil, eskerrik asko, Zuri. Bai.